Eboli Lava, José Ignacio Iturrioz. Igor Eguren, Belen Maiza, hemen dagoena nirekin, Adur Ezenarro, Izaro Intzausti, hemen dagoena ere, eta Jorander Kabau. Igor Eguren, Jose Miguel Santamaria, alkate karguaren betebeharra zintzoki beteko dituzula erregearen ganako lehiartasunez eta konstituzioa estatuaren funtsezko arau gisa gorde eta gordearaziko duzula. Bai. Bai, hortaz, alkate berria zara. Udaletxe honetan agindua izateko, konpromisoa hartual izateko bere babesa eman ziguten herritarrei, baita ere bide guzti honetan, agian, konfiantza hori hasieratik jaso gabe, hau, eramangarri egiten lagundu duten herritar guztiei, ordiziar guztiei. Gaur, lehenengo zoriondu, publikoki Josemi hauteskundeak irabazi izanagatik, eta aitortu ulertu degula herriak zer esan duen. Zorte ona opa, eta, bueno, nik aginte mandua pasatzen dut, baina aginte manduak ordezkatzen duen eta niri dagokidan ardura eta konpromisoa nirekin gordetzen dut. Gurekin ere eta bide lagun izan diren guztiei. Bide lagun lantaldean, bide lagun kalean, herritarren guztiei eta batez ere familiari. Familia ezin dugu ahaztu, hemen gauden guztiok sentituko dute, azkenen horrek baita ondorio batzuk dituela, honek dituen esikentzigatik eta ondorio guzte, aitortu behar dagoela familiarekiko baita gure babesa baino baita ere, aitortu behar dago baita gu hemen gauden guztion konpromisoa ausarta dela herriaren alde lana egiteko baita. Jarritzeko horrezarrek agindu argi bat eman digute. Agindu hori da akordioa. Akordioarekin lana egin behar dugula guztiok alkarrekin. Hori da gure konpromisoa horrezarekiko, eta horrela aitortu nahi dugu ere, guztioi eskua eruzatuz, guztiok alkarrekin lana egiteko. Ez bakarrik gu guztiok hemen gaudenok, baizik eta baita langileekin eta herritarrekin.